Gaueko ordu biak eta 52 minutu pronostikoak bete dituzte Elordik eta Zabaletak eta 22-14 irabazi diete Peio Etxeberria eta Rezustari Amorebi eta Etxanon binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagokan gogora ezagun aurreko jardunaldian biek ala biek galdu egin zutela, batetik Elordik eta Zabaletak Eibarko astelena pilotalekuan Altuna eta Ezkurdiaren aurka galdu zuten, Peio Etxeberriak eta Rezustak berriz ostiralean jokatu zuten Basauri, Zabala eta Martijaren aurka eta hauek ere galdu egin zuten. Hasieran Aitor Elordi oso praktiko jokatzen ikusi dugu. Joan den astean sufritu egin zuten, askoz ere gehiago izan ziren orokorrean Ezkurdia eta Altuna eta Ezkurdia, eta gaurkoan hasieran behintzat Elordi oso praktiko jokatzen ikusi dugu, atzean Jose Javier Zabaleta ere berme handiarekin, eta tanto oso gogorrak izan dira, eta hori badakigu pilotan gero partidak aurrera egiten duen enean asko zigortzen dela, batez ere normalean bikote bat zigortzen du, horrek egiten baitu nabarmen fisikoki bera, eta gaurkoan Peio Etxeberria bereziki defentsan kamuts ikusi dugu. Horren ondorioz 6-2 aurreratu dira, Elordi oso ongi, asko jokatzen, Peio Etxeberria berriz defentsan oso kamuts, aurrean ere apenas aukerarik ez zuela, eta atzean indarrak oso berdinduta ikusi ditugu, egia da, baina Rezustari pilotaren bat edo beste lurrera ere joan zaiola. 11 eta 10 eta 4 ere aurreratu dira, bazirudien berriro ere gau iluna izango zela Peio Etxeberria eta Rezustarentzat, iraganeko mamuak etortzea oso probablea baitzen, baina 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldira, gerora nabarmen gora egin du, bikote urdinak hor gainera 4 eta 2 zioa zenean Peio Etxeberriak une batean orkatila ere bihurritu du, erdi bihurritu du, ezker hormatik defentsan eramandako pilota batean, baina zorionez aldageletatik pasan ikuste bendarekin lotu egin diotela, eta ondorioz ez du jarraitzeko arazorik eduki, zenozko aurrelariak, eta gainera hortikan aurrera hobeto aritu dela esango nuke, gehiago asmatzen, Rezusta ere tarteka Jose Javier Zabaletari bizkarra erakusten hasi da, eta une horretan, hau da, 10 eta 4 horretatik aurrera, Jose Javier Zabaletarentzat oso tanto gogorrak hasi dira, etzen batere errazak kudeatzeko Etxarrengo atzelariarentzate, hori normalean Zabaleta aurrean eroso eta erraz jokatzen ikustera ohituta bai gaude, eta defentsan aritu behar duenean atzera egoki eginez, baina gaurkoan aurrera atzera askotan egin behar izan du, tanto askotan aritu behar izan du errebote inguru horretan, eta lehen etenaldira 12 eta 10 iritsi badira ere, asko ikeragarri aldatu da partidaren afera hasiera horretatik, eta bigarren zatia askoz ere berdinduagoa izango zela espero genuen, 13 berdindu dute, bazirudien berriro ere Peio eta Rezusta bere uren onera bueltatuak zirela, Peio ere tantoak bukatzen, inspiratuta, baina gerora erabat aldatu da berriro ere partida, Elordi berriro ere, eta unerik zaienean esango nuke oso praktiko jokatzen hasi dela berriro, boleaz bizi, sakea nahastuz, tarteka goitik, tarteka azpitik, jakinda Beñatek partidaren fase horretan zenbat sufritu zezakeen azpiko pilota horiekin, eta Peio hori airea ekidin nahian, eta lortu duen batean, eta iruditzen zait, azken zatira gezurra bazirudien ere, 18 eta 14 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, azken zati horretara, espero genuen partidaren afera nola zioan ikusita, eta bikoteen fisikoa eta bar normalean mintzat nola izaten den kontuan hartuta Peio Etxeberria eta Rezusta hobeto iritsiko zirela, baina ez, Elordi eta Zabaleta hobeto iritsi dira, ondorioz Peiok ere pilota batzuk galdu ditu, Elordik oso egoki jokatzen jarraitu du, eta batez ere, ni gaur bai partidako pilotaririk onena iruditzen zait Aitor Elordi izan dela, baina meritua Jose Javier Zabaletari eman behar diot. Ze partida jokatu duen, batez ere, fisikoki. Zeinen ongi iritsi den fisikoki norgehiagokaren azken zati horretara. Ikeragarria izan da Etxarrengo atzelaria gaur egin duen norgehiagoka, unerik zaienetan ere babak heltzetik berak atera dituela esan daiteke, Elordik atera baditu ere gehiengoa, baina bera ere oso sendo ibili da atzean,
bat ere erraza etzen une batean. Eta benetan, bejondeiola, gaurkoan bezalako norgehiagoketan ikusten baita atzelari handi baten sena. Eta horixe erakutsi du gaurkoan Jose Javier Zabaletak. Azkenerako 22 eta 14 amaitu da norgehiagoka, ez dizkiete kilimak ere egin Etxeberriak eta Errezustak, eta nola geratu dira sailkapenean, Elordik eta Zabaletak 2. puntua eskuratu dute, honen bestez, noski jardunaldi osoa oraindik jokatzeke dagoen honetan liderrekin berdinduta daude, aldiz Peio Etxeberriak eta Errezustak burua altxa ezinik jarraitzen dute, punturik bildu gabe. Gogoratu beraz, Elordik eta Zabaletak 22, Etxeberriak eta Zabaletak 14, Amorebieta Etxanon.